8. egunez Mercedeseko grebak jarraipen zabala izan du gaur eta ekoizpena geldiarazi du ELA-LAB eta SK sindikatuek deituta. Gehiengo sindikalak zuzendaritzarekin lortutako aurre akordioa eta Emilio Tito zuzendariak atzo egindako ohartarazpenak gora bera. Lantegiko buruak abisua eman zuen langileek hitzarmena berritzeari ezezkoa ematen badiote, akaberaren atarian egongo gara hori izan zuen. Bihar ere greba deituta dute 3 sindikatu abertzaleek eta nabarmendu dute nahi gainean dutela datorren asterako mobilizazio gehiago deitzea ere. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongitorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez, Deustuko estudietatik ari gara, zuzenean, eta hemendik eta ordu biterdiak bitartean, Euskal Herrian munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Uztaiak 14 ditu gaur, osteguna da, eta gaurkoan, ordu batetik aurrera gurean izango dugu Mikel Diaz de Alda, Mercedeseko LAB sindikatuko ordezkaria, lan gatazka honi buruz aritzeko, hain zuzen, astelenean bozkatuko dute referendum bidez langileek aurre akordio hori eta ezezkoa ateratzea espero dutela adierazi du. Greba eguna ongi doa, ekoizpena geldiri dago, aurreko astean bezala, 195 inguru gelditu egin da, orduan guretzat hori pozgarria da, eta horrek plantilla aurre akordioekin ez dago ladoz islatzen du. Orduan, biharko eta txiko berriro greba dituko dugu, asambladan hori galduta gero horrela onartu da, gehiengo handi batek esan du hurrengo 2 egunetan greba egitea, eta horrekin jarritu dugu, orain piketeak ditugu eguerdian eta gauean, eta joango gara ikusten, baina espero dugu esan bezala, inor lanera esartzea. Ekonomia gaiekin jarraituta, Espainiako Auzitegi Nazionalak, Espainiako Iberdrola Generazionen eta haren 4 zuzendarien aurkako epaiketa abiatu du, argindarraren prezioa igoaraztea eta kontsumitzaileei kalte egitea leporatuta. Ismael Moreno, instrukzio epaiaren arabera, Iberdrola Dueroko, Zileko eta Tajoko zentral hidroelektrikoetatik jasotako energiaren prezioak goititu zuen arrazoi legitimorik gabe 2013ko azaroaren eta abendu artean. Morenok uste du merkatuari eta kontsumitzaileei dagokion delitu bat egin dutela. Horiek ala, auzitegiak 182 milioi euroko bermea eskatu dio Iberdrolaren filialari eta beste 107 milioikoa zuzendaritzako kargudun bakoitzari. Akusazio txostenean, ustelkeriaren aurka fiskaltzak 2 urteko espetxealdia eskatu du kargudun bakoitzarentzat eta milioidun kalte ordainak ere. Atzokoan eman genituen ekaineko inflazioaren gaineko datuak gorantzuko joerarekin jarraitzen dute prezioek eta testuinguru honetan eta 20 urtean lehenbizikoz dolarrak eta euroak balio bera dute. Balio galera Europaren esportazioentzat ona izan badaiteke ere, askoz handiagoa da merkatu eta herritarren artean zabaldu dezakeen ziurgabetasuna. Asteko importazio gehienak dolarretan ordaintzen direlako, batez ere lehen gehienak, eta euroa ahul badago horiek garestitu egiten direlako. Era berean ziurtzat jotzen da Europako Banku Zentralak interes tipoak are gehiago igoko dituela, maileguak garestituz baita hipotekenak ere. Gaitz aldatuta, gaur izango da Sanferminetako azken eguna, gaixoani abesten emango diote amaiera Iruñeko jai handiari, 3 urteren ostean gogoz itzuli dena, ikusi bestela zenolako giroa izan den egunotan. Musika, jendea eta festa giroa horrelakoa izaten ari da Sanferminetako azken txanpa, ikusi! Maiketako eta ondoren arratsaldean egoko gea txarangarekin edo horrela. Eta ondoren gauan jarautatik edo horrela ibili. Gaur amaitu dugu azterketak Bilbon eta segun amaitu ona autoz eta ondo pasatzera. We ran with the bulls this morning. It was amazing. We had a great time. Life-threatening, but amazing. Gaur egunean, hemen lagunekin, pizka bat kalimotxo Tomas, ondo pasa ambiente honetan,
ikaragarria da, benetan, bai. Oso, ongi azkenean 3 urte izan gabe, izaten ari dira oso potenteak. Eta egunero bazkaria, egunero, bai, oso ongi. San Ferminetan ordea ez daia giroa bakarrik izan, festak hasi direnetik 22 eraso salatu dituzte gutxienez. Andreen aurkako eraso horiek gaitzesteko elkarretaratzea egin zuten astearte arratsaldean eta jendetza bildu zen bertan. Testuinguru horretan, hamaikako lankideak kalera irten dira, herritarren ahotsa jasotzera. Hona hemen Iruñean jasotakoa. San Ferminek badute beralde iluna ere, aste honetan hainbat eraso sexista salatu dituzte hain justu, aste hasieran larun batean izandako sexu erasoa salatu zuten, jendetza bildu zen bertan, eta hori da, eraso horien aurka, hemen atzan ikusi dezakezuen kabina jarri dute, eraso horiek jarraituz eta informazioa eguneratuz, egunero, eta herritarrei informazioa helaraziz. Gisa esan da, apena bada, eta holan ezin dela ibili, baina hau mejor egiten dau, zer. Hasi bida txikitatik ikasten, gauza horreik ez gertatzeko. Behin da berriro komentatzen da zer dagon, eta behin da berriro errepikatu egiten da gertatzen dana, eta bueno, nik ez dakit kontrol gehiago jarri beharko den, edo nik ez dakit zer, baino da urtero errepikatzen den zerbait. Tamalez festa guztitan gertatzen da. Gu alabak ditugu eta hori, gaizki. Es una lacra que en fiestas como esta, que se junta mucha gente, pues hay gente que se dedica a esas cosas y bueno, pues hay que erradicarlo en la sociedad y se erradicará las fiestas. Informazio gehiago eta neurri zorrotzago kontzientziatu. Eta neurri zorrotzagoa jarri beharko dira horretarako. Zaila da, bai, zaila da. Gure alabentzat eta sementzat ere gogorra da. Gaur egun nola ateatzea beldurrakin. Iruditzen zait izugarria, pasatzen da ideana, baina toki guztietan, hemen da toki guztietan. Ezin dut nik ulertu hori. Zer respeto gutxi dagon. Nahikoa da laia. Bale. Holakoik ez. Ez festetan ez inoiz. Festak ongi pasatzeko diela. Iruñeko kaleetan Eneko Andueza PSeko idazkari nagusiarekin egin dugu topo, eta hark ere irmo gaitzetxe ditu eraso sexistak. Larregi izango zala, bat egonda, ez da? Albiste oso latza, oso txarra, eta uste hau denon gauzia dela, ez da bakarrikan emakumeen gauza bat, baizik eta gizonezkoak hor implikatu egin behar garela, eta horren aurka peto-peto jo egin behar degula. Implikazioa beharrezkoa da, geroz eta gehiago latxorrekin amaitzeko. Nafarroan jarraituko dugu, izan ere Amaiurko gazteluaren zetioaren 5. mendeurrena dela eta ekitaldi instituzionalak egingo dira Iruñean asteburu honetan zehar. Juantxo Agirre Mauleon dugu pantaiaren bestaldean, Amaiur gaztelua elkarteko kidea da bera, eguerdion. Eguerdion. Bueno, 5 mende pasaba dira ere, Amaiur inoiz baino aktualagoa dela esan genezake? Bueno, inoiz baino informazio gehiago daukagu eta inoiz baino ekimen gehiago daude Amaiurren inguruan, memoriaren inguruan. Ez bakarrik iraganari begira, baizik eta kultura sortzen alor guztietan, bai literatura, bai artean eta bai ikuskizu musikalekin. Baita ere, zenolako simbolismoa duen Amaiurrek, ez? Eta iraganera begira jarrita, ez? Gaur egungo Euskal Herriari lotuta eta etorkizunera begira ere, bada zer hausnartua, ez? Bai, zeta azken batean, Amaiurko gaztelua erori zanean, ja hortik aurrera jatorrizko erregeak jazian bueltatu Nafarrora, eta Nafarroa garaia, ja ez zuen izan geroztik ez da ejerzito propio bat, ez da kanpoko embajada, gaur egun ezagutzen dugu Ministerio de Asuntos Exteriores. Azken batean ja Nafarroako erresuma sartu zen Europako nazioarteko politikan, bai Frantzia eta bai Espainiako erresumen azpian, eta horregaitik da mugarri historiko bat, ez guk horrela pentsatu dugulako, baizik eta gure aurrekoek duela urte ere horrela
hausnartu zuten eta horregaitik altxatu zuten gaur egun dagoen monolitoa. Eta Mallorco gaztelua berreskuratzeko induzketa lanak egiten ibili zara zuzeu ere, Arantzadiko zuzendaritzako kide izandako zarelako. Instituzioek babestu duten arren, herritarrek egindako lana zenolako garrantzia hartzen du hemen? Azken batean, Euskaldunok beti auzolanez eraiki dugu gure historia, eta auzolanez eraikitzen ari gara gure etorkizuna. Arkeologia lanak egin ditugu bertako biziglaunekin batera, Euskal Herri osotik etorritako ikasle ezberdinekin, auzolanez, gogo handiarekin, eta horregaitik lortu dugu ateratzea mendi muino batetik, sasiz beterik zegoen mendi muino batetik, jatorrizko harresiak eta lurrazpian zeuden, kainoibolak, ezpatak eta museo bat osatu ahal izateko. Amaiurko gaztelua, Nafarroan izandako gaztelu guztietatik bakarra berreskuratutakoa ez, simbolismoz beterikoa, gainera aipatu duzunez, eta zanaiz beterikoa euskaldunontzat ere, zer islatzen du, zeren ikurra da Amaiur? Bueno, azken batean da garai hartan, nola baitere elkartu zirenan 200 inguruko nafartar eta aurre egin zieten konkistatzaile. Pentsatu behar dugu garai hartako Espainiar budalostea zen Europako handienetako bat, eta hor erakusten da garaiko kemena, garaiko erresistentzia hemen gure lurraldean guk gure erabakiak hartu nahi ditugula edo gure geroa eraiki nahi dugula. Eta horrela ikusi zuten, 19. mende bukaeran, eta transmititu digutela, eta azken batean gu lekuk hori hartu dugu, eta ari gara dana jendearen begibistan jartzen, bakoitzak bere buruarekin eraikitzeko bere gogoetan. 5. mende urren honen testu inguruan, asteburuan, esan bezala ekitaldiak prestatu dituzue, zenolakoak izango dira? Gure baztan honetan, generalki, dantza, musika, eta dantzak badu bere balore importantea Euskal Herrian, azkenean ekimen instituzional edo gertakizin handienetan beti dago dantza eta musika. Horrela ospatzen ditugu gure festa eta Amaiurren horrela egingo dugu. Etorriko dira Euskal Herri osotik 200 inguruko ezpata dantzariak, bai Urretatik, Beasaindik, Tolosatik, Donibane Loitzunetik, Iruñatik, Baztandik, eta guzti horien atzetik segizio bat eginen da, alde batean agintariak, parlamentuko 2 presidenteak, 3 diputatu nagusiak, parlamentarioak, kongresuko diputatuak, eta 40 inguruko alkate. Guzti horiek nolabait ere islatzen dute gaur egungo euskal gizarteak, eta da nolabait ere duela 100 urtekoei eta duela 500 urtekoei azaltzeko gu memoria ez dugula galdu, guk ezagutzen dugula gure historia, eta badugula naiz eta herri txipia izan toki bat izateko mundu honetan. Mezu horrekin agurtuko zaitugu, Juantxo Agirre Mauleon, mila esker gurean izategatik eta ederto joan daitezela asteburuko ekitaldi horiek. Mila esker guztioi eta gonbidatu larunbat hontan etortzeko gure Amaiurko herrira. Gonbidapena jasota ere, eskerrik asko Juantxo. Eta politika alorrari begira ere, ezusterikorik ezean, memoria lege berria onartuko du gaur Espainiako Kongresuak. Memoria demokratikorako legearen aplikazioaren denbora muga 1993ko amaierara arte luzatuko dute, Ezkabako gotorlekua eta Lakumbre jauregia memoriagune bihurtuko dituzte, eta batzorde independente bat eratuko dute, Francoren diktaduraren izandako giza eskubideen urraketak argitzen laguntzeko.
Eta Madrilgo Kongresuan azken eguna dute gaur estatuaren egoerari buruzko eztabaidan eta testuinguru horretan iragarpena egin du Pedro Sánchezek, Espainiar gobernuburuak uztailean onartuko duela sekretu ofizialen legea ordezkatzeko aurre proiektua. Sánchezen arabera, egungo beharretara egokituko da legea eta nazioarteko estandarretara egokituko da. Demokrazia garatuenetan pare jartzeko. Sekretu ofizialen legearen erreforma ez da berria Espainiako gobernuaren agendan, azken 2 urteetan haren plan normatiboaren parte izan delako, eta hura gauzatzeko urratsak duela urtebete baino gehiago iragarri zituelako lehen aldiz, oraingoz ordea ez da pausorik eman. Eta ez dira gutxi izan, estatuaren egoeraren eztabaidan Euskal Alderdiek Sánchezen gobernuari egindako kritikak. EAJko eledun Aitor Estebanek Sánchezi exigitu dio investidurako blokearekin hartutako konpromisoak betetzeko eta Euskal Herriko eta Kataluniako aliatuak kontuan hartzeko erabakiak hartzeko garaian. Baita Estebanek Sánchezi exigitu dio urratsak egin ditzala Gernikako estatutua betetzeko. Hay otras cosas que no se cumplen. Me voy a referir únicamente a aquellas firmadas por usted mismo en el acuerdo de investidura. Para empezar, se comprometió usted a hacer el traspaso a la Comunidad Autónoma Vasca de las competencias estatutarias pendientes. Fijó a posteriori usted mismo el calendario unilateralmente, que aceptamos. Y luego ha incumplido reiteradamente de manera que ya hemos rebasado todas las fechas fijadas. Han pasado 2 años desde su compromiso y seguimos exactamente igual. Y esto es inaceptable, señor presidente, por muchas excusas que se buscan. Eta legealdia amaitzeko urtebete falta den honetan, zein bide hartuko duen ondo pentsatzeko eskatu dio Mertxe Ezpurua EH Bilduko bozeramaileak Pedro Sánchez Espainiako presidenteari. Legealdia amaitzeko urtebete falta den honetan, esan bezala horixe eskatu dio eta ohartarazpen bat ere egin dio Aizpuruak bidegurutzean dagoela. Régimen del 78. Y sí, nosotras queremos levantar esa hipoteca sobre el pueblo vasco y el resto de pueblos del Estado. La pregunta es, ¿por qué la mayoría de ustedes no lo quieren hacer? Eta gai zaldatuko dugu, izan ere Zubietako erraustegiaren ondoko Arkaitzerreka kutsatuta dago berriro ere. Erraustegiaren aurkako mugimenduak zabaldu dituen irudietan ikusten denez, errekako ura zikin dago eta aparra ere badauka zenbait lekutan. Mugimenduko kidea da Fernando eta pantailaren beste aldean daukagu. Eguardion. Eguardion. Bueno, irudiak ikusten ari gara, irudi ikusgarriak dira, erakusgarriak. Zein egoeratan da erreka oraintxe bertan? Bueno, irudiak gaur goizekoak uste direla horiek, gaina, bueno, egia da orainen ezio odia ateratzen dan tokia, baino antzekoak izango dira, zertikan hemen ni nago Arkaitzerrekan, Bexamarrian, zergatik hor odi hori dagoen tokian, koberturarik ez dago, baina ez dakit ikusi da hemen. Ez dakit zer ikusten da. Bai, ikusten da kolorea, aparra ere dagoela oraindik. Bai, antzematen da. Herritarrak izan zarete, erraustegiaren aurkako plataformaren bidez salaketa egin duzuenak, administrazioaren erantzuna zein izan da goize... Administrazioaren erantzuna zein izan da goizunetan... Bai. Bai, ez dugu erantzunik, GHK bakarrik esan du, beria ez dela, guk ikusten duguna da bere azpitik ateatzen da noditik datorrela, zikinkeri guzti hau. Harrigarria da, Arkaitzerreka berez ura naturalki bildu behar du, eta momentu honetan ateatzen den ur guztia erraustegiaren azpitik ateatzen da, ez dakit, neko harrigarria da hori. Eta hola koloriontako ateatzen da, bai. Eta administrazioak ez digu ezer esan. Ura agentziako teknikari bat ere izan da goizean, zer gertatu da? Gaur ez dakit, nik gaur ez ikusi atzo etorri zen, ez dakit pixka jarrera iruditzen zaigun utzi xamarra edo horrela, baina guk esan genion gure laginak hartuko genitula eta beak esan zuen, beak ere hartuko zitula, eta pixka horrela, bai. Pentsatzen genuen laginak hartu dira eta berari gehiago tokatzen zitzaiola, guri baino. Irudi hauek tamalez, Fernando, ez dira berriak, ez? Kutsatzu dira delako aurretik ere, Ibaia erraustegiaren ondorioz, zenolako irakurketa egiten duzue?
Bai, gure ustez ja 3. aldia izango litzake, hau konfirmatuko balitzago erraustegiarena dela, guri etzako kandidatoa, baina, bueno, konfirmazioa falta dugu. 3. aldia izango litzake, erraustegiari buruz beti esan dugu, erraustegia etzela egin behar, eta are gutxiago egintzan moduan, zergatik azkenean korrika eta presaka egindako goza bat, 3. batzu hiri emana, eta gaizki kudeaketa baita ere txarra ikusten da, ez da bakarrikan etzala egin behar gure hondakinak manejatzeko etzalako egin behar, baizik eta gainetik daukan kudeaketa eskasa. Hau horren ondoria izango da, pentsatzen dut, ez dakit. Teknologikoki oso aurreratu izan bertzen. Eta hemendik aurrera zer espero duzu, administrazioaren aldetik pausuren bat espero duzu, zein bide hartuko duzu hemendik aurrera? Lehenko jarrerak ikusita ez daukagu esperantza gehiegirik administrazioaren aldetik. Gure borroka da historia hau gelditzea eta hau esalatzen jarraitzea, baina printzipioz ikusi dugu. Nik oso gogoko daukat, nola behineneko goiak esan zigun, bera izango zala erraustegiaren garantia eta behineneko goiak ez du ezer egin. Hiru aldiz kutsatu dugutenan errekau. Orduan, ikusten dut, administrazioen gatikan esperantza gehiegirik ez daukagu, egia esan da. Gertutik jarraituko dugu gaia, ea erantzunik ote dagoen administrazioaren aldetik, ea nola azkatzen den korapilo hau, eta ea zer gertatu den zehazki ikusteko. Fernando Iturralde, mila esker gaurkoan gurean izategatik. Bale, eta guk esan, gure jarraituko degula, gure errekak eta gure mendiak eta zaintzen. Eskerrik asko zuedi. Eskerrik asko, Fernando. Eta Donosteko udalak ezingo du Loiolako kuartela eraitzi. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak aintzat hartu duelako boxen elegite bat, eta horren arabera, babestu beharreko ondaretzat jo du Espainiako Armadaren kuartela. Gustatuko ditzaidake bereziki bi mezu adieraztea. Bat, zuhurtzia, eta nik uste dut horredako epai baten aurrean gaudenean zuhurtziaz jokatu behar dela, oraindik aztertu beharreko gaiak daudedako, baina baita ere irmotasunez helburuei dagokionez. Hiri honek helburu bat dauka, oso garbi, eta da bere termino municipalean dagoen lursail bat behar duen erabilera batetara zuzentzea, eta hortan ez dugu etxiko. Diak gune hau behar du erabilera batetarako, ez kuartelak izateko. Hori oso garbi dago. Orduan, babesa ondo dago eta patrimonioa babestea ondo dago, baina izan behar du erabilerarekin bateragarria. Ez erabilerak saiesten dituen moduan. Hori nahi da, oso argi eta garbi ikusten da, guzti hau aurrera eraman duenak hori nahi du. Nahi duena da ejertzitua egotea. Kuartelak izaten jarraitzea, betirako, ez? Baina ondarearen babesak ezin du hori derrigortu. Hiriak beste behar batzuk dituenean eta beste erabilera batzuk behar dituenean. Zerbitzu juridikoekin izan ditugun lehen hartu emanetan oso argi ikusi dugu bideetako bat noski edegitea tarteratzea dela epai honen aurka. Eta horretan ere buru bedarri jarriko gera udalbezala. Eta nazioartean, Rusiak eta Ukrainiak akordio bat lortu dute Ukrainiako zereala merkaturatzeko. Nazio Batuen erakundeak nabarmendu du auzian aurrera pausu garrantzitsu bat eman dela. Izan ere, atzo batzartu ziren Ukrainia eta Errusiako ordezkariak Turkian, eta Nazio Batuen erakundearen begiralde talde batekin egon ziren. Alde biek akordio bat lortu dute koordinazio zentro bat sortu, eta itsaso beltzean zereala garraiatzeko bidean segurtasuna bermatzeko. Portuetan, kontrol bateratuak egingo dituzte horretarako. Alde guztiak datorren astean dira berriro biltzekoak, eta orduan sinatuko dute ituna. Eta gorera itzuliko gara, kulturaren eskutik eta berri triste batekin ere, izan ere, jasaldia ospatzen ari da Gasteizen egunotan, eta hitzorduarekin batera jasaldiaren aita zendu da. Gasteizko jasaldiaren zuzendari eta sustatzaile nagusia izan zen Iñaki Ainua 40 urtez, jasaren zale amorratua zen eta horri esker iritsi zen jasaldiaren arduradun izatera. Haren eskutik etorri dira nazioarteko musikari asko Gasteizera.
Eta bukatzeko efemeride bat, duela 55 urte itzalaldi handia izan zen New Yorken, hiria ia guztiz itzali zuen gertakariak, eta horrekin lotuta hainbat lapurketa izan ziren. Efemeride horrekin utziko zaituztegu, eta jarraian itzuliko gara, eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Mikel Díaz de Alda, Mercedeseko Lab sindikatuko ordezkaria, eta noski Mercedeseko lan gatazkari buruz arituko gara. Ordu batetik aurrera izango da hori, orain arte. Espaloian etzen da, jende zinguratuta, dramaren erregeak, izkilariz bizitza, dena ondo doala, ospatzeko beldurra, nire itxaron gelan, ametxekan kazora. Esan zenidan, ez dela posible horrela bizitzea. Esan zenidan, ez dela konbeni gehiegi pentsatzea. Eta begira, egunak iesi doaz. Neri begira, esan zenidan, jasan ez zina nintzela. Ez dute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Ez dute ikusiko
dugula. Ez naute ikusiko zurekin antzan, eskua lepoan dudan bitartean, hortzak ez dututa bedinekatuak, ez dut ikasiko. Eta egunero legez, eguneko elkarrizketari atea irekiko diogu, eta horretarako, gaurkoan, gurekin daukagu Mikel Diaz de Alda, Gasteizko Mercedeseko Lab Sindikatuko ordezkaria, eguerdion. Eguerdion. Bueno, gaurkoan ere greba eguna izan duzue, atzokoa bezalako jarraipen zabala izan du? Bai, behintzat goizeko txandan, iaia ez da inor lanera sartu, behin-behineko batzuk, normala denez eta zerbitzu minimoa direnak, eta, ekoizpena geldirik, hasi posik. Testuingurua ere gogorarazi behar dugu, izan ere aste honetan bertan gehiengo sindikalak zuzendaritzarekin aurre akordio bat lortu du, baina dena den, esan duzu, atzokoan eta gaurkoan ere langileia guztiak ez direla bertaratu beraien lanpostuetara, ez? Zeren isla da hori? Horrek gure ustez, hilatzen du jendeak ez dagoela ados, gehiengorrek eta enpresak sinatutako aurre akordio horrekin, beste gauza batzuen artean, soldatak ez dilako lotuta joango KPI-ari eta gero modelo V delakoa diskriminatzailea delako, orduan jendeak argi dauka, hori ez duela nahi urren urteetarako, eta horregatik izan du, gure zeraren alde atergo gara kanpora eta kalean jarraituko dugu. Muinera joan da, zer dio zehazki aurre akordio honek? Batez ere, hori, kendu, hasieratik eskatzen zutenekoa, kendu zuten 6. gaua hori, baina bai soldata egoerak 2008 batean hasten da, 2008 bateaz, bakarrik ematen du ordainsari bat, gero tabletan ez dena joango, eta orduan gehien bat esaten du, soldaten igoeran ez dila joango lotuta KPI-ari. Beste gauza batzuen artean, malgutasuna ere handituko dalako aurkeztu duten zera berri batekin, baina batez ere importantena da, edo jendeak garrantzia asko ematen duena da, poder adquisitibo delakoa galduko dugula, eta gero mugikortasuna enpresa barruan ez dago lotuta akordioan bertan, baizik eta gero komisio batean lotuko da, eta hori arriskutsua da, eta asteburutako lana modelo V hori delakoa, diskriminatzailea dela, batez ere, sartuko diren langile berriak gutxiago kobratuko dutelako lan ordu gehiago lan egiten eta 12 ordu lan egiten, 12 orduko txandak egiten. Eta hori guretzat bizikalitaterako txarra da. Aipatu duzu, azkenean zuzendaritzakuko egin diola, 6. gau hori sartzeari, bazirudien bana ezinak zirela, ez, alde batetik inbertzioa eta malgutasun hori, baina eta berriro eskatzen zizueten hori onartu zenezatela, zer gertatu da? Oso argi geratu da, langileok ez genuela nahi 6. gau hori horrek suposatzen duenagatik, gaur egun hilabete batei bestera, larun batetan lan egin behar dugun esaten digute, aurreko ostiralean ziurtatzen dute, eta ostegunen arte ez dakigu fijo lan ingo dugun, eta horrek gure denbora liberako ekartzen dituen arazoekin. Orduan jendeak ikusten zuen, 6. gau hori oso arriskutsua zela, gau ez gaudenean ere bai, asteburua ez genukalako argi izango, ze nizokiko genuen jaita, noiz ez. Eta hasiera baten enpresak esaten zuen banezina zirela, baina langileok erakutsi dugu ez dugula nahi, eta hori ez dugula inolaz ere onartuko. Eta horregatik enpresak kendu behar izan du. Eta hala ere, inbertsioak etorriko dira Gasteizera. Antzeko diskurtso bat hartu du zuzendaritzak egunotan ere, aurre akordioa onartzen ez baldin bada, akabera izango dela, hori esan zuen Emilio Tito zuzendariak atzokoan, nola hartu dituzue horrelako adierazpenak? Hasieratik guri leporatu izan digut, mehatxoekin gaudela piketak egiten jendea sartzeko, eta mehatxoa egiten ari dena kasunetan da Titos jauna, ez? Atzo esan zuena, mehatxo argia da, ona baldin batoz inbertsioak da jendea lan egiten durako, ondo lan egiten durako eta kalitate hona ateratzen durako eta hientzat merke garelako.
Orduan, ez dugu lertzen orain enpresaren mehatxua. Enpresa eta sindikatu batzuen mehatxua ere bai, piketei begira. Malgutasunarekin lotuta, orain arte presioa jaso duzue gizarteko eremu desberdinetatik, eremu instituzionaletik ere, nola bizi izan duzue guzti hori langileek? Bueno, batez ere, politikari batzuek esan dutena, jakin gabe zer eskatzen genuen, edo zergatik esaten genioen ezetz seigarren gauari, ez dugu, gaizki hartu dugu, guri digutarako galdetu, zertan datzan hori, eta guretzat ze garrantza daukan. Eta oso argi geratu da, eta plantillak horrela esan du, seigarren gau hori malgutasun gehiago ez dugula nahi. Gure bizi baldintza eta kalitatea bermatzen duela, ez duelako bermatzen. Seigarren gauaren proposamen hori bertan bera geldituta, zuen beste marra gorria zein da? Bai, jendearen txat, malgutasunaz aparte, bestea da, soldata egorak kapeiari lotuta joatea, bizitzak, ez galtzeko poder akzitibo delakoa, baina ere bai nahi dugu, beste marra gorri, guretzat oso importanten bat da, modelo V delako horretan, diskriminatzailea izatea eta modelo V hori ez izatea lan baldintza txarrak ekar dezakeena. Beste gauza batzuen artean, enpresak nahi duelako 12 ordu jarraian lan egitea, sartzen den jende berria gutxiago kobratzea, hori guretzat onartezina da, eta gero ere bai, beste marra gorri bat da, baja laborala denean 100% kobratzea, bertan istripoa egin daukagu, normal kobratzea. Horiek dira beraz zuen eskakizunak negoziazio prozesu honetan, erdibideko biderik ezen utekete onartuko? Bueno, negoziazioa beti da negoziazioa, ez? Guk hasieratik genukan asko eskaera gehiago, labek elak eta esekak azkenengo biretan eraman ditugu 6 marra gorri horiek, bakigu igual denak ezin dira lortu, baina ezin dena izan da, enpresaren eskaera gehienak onartzea eta langileon eskaerak ez onartzea. Orduan, gauza batzuk derrigorrezkoa dira guretzat eta horiek gabe ez du horrea egingo. Lehen aipatu dugun aurre akordio hori ordezkaritzaren 50% duen gehiengo sindikalak onartu du, hau da UGT, Komisiones Obreras Ekintza eta PIMEK. Zein irakurketa egiten duzue aurre akordioa sinatu izanaz? Bueno, argiena da, lau sindikatu hauek eta enpresak ere bai ez dutela plantilla entzun, ez? Plantilla egin ditugun asanbladatan ez direnak izan asanblada orokorrak sindikatu hauek ez dutelako nahi izan, eta orduan asanblada irekiak izan dira, jende asko etorri dena, eta hor oso argi geratu da plantilla eskatzen zuen. Eta ailegatu zen aurreakordio horretan, hainbat gauza ez dira sartzen. Orduan, argi dago, sindikatu hauek ez dutela plantilla entzun. Eta zen interes izan ditzakete aurre akordio horri bide emateko, ez? Argi dagoenean, ikusten denean, manifestazioetan, grebaetan, langileek beste gauza bat eskatzen dutela. Bai ez, haien afiliatuak ere bai etortzen dira mobilizazio hauetara, orduan ez dugu lertzen zergatik sindikatu hauek plantillari galditu gabe zergatik sinatu dute aurreakordio hau. Ez dakigu atzetik ze egon daiteken, baina beti bezala uste dugu hau maitik kanpo, negoziazio maitik kanpo be, itxegin izan dela, eta hori, lapela eta zeka kanpoan utzi nahian edo. Aipatutako aurre akordio hori langilek buskatuko dute astelenean, erreferendum bidez, nola planteatuko da? Bueno, asteartean aurre akordioa sinatu zenan hori izan zuten, atzo, arratsaldean, email bat bidali genien lau sindikatu hauei, erantzuteko, jakiteko zena izango zen referenduna, orduak, mailak, norengo zen, nogoreko ziren botoak eta, ez ziguten erantzun, gaur berriro dei egin diogu, berriro ez digute erantzun, gaur bi aldiz, bai email bidez, bai WhatsApp bidez talde batean daukagun talde batean, ez dute erantzuten, horrek be, gaizke pentsarazte egiten dugu, ez? Ez dakigu ze interes daukaten gu horretan parte sartzeko.
Pentsatzekoa da, astelena heldu aurretik, galdeketaren momentu hori heldu aurretik ez, eremu bakoitzak bere mugimenduak egingo dituela, zer aurreikusten duzue? Bueno, gaur ja ikusi guenagatik goiz osoan zehar, bai enpresan aldetik, bai mandoak, liderrak, mandoen egite den jefeak eta, hasi dira presioa sartzen, lanean zuden zerbitzu minimoi eta eventualei presioa sartzen, baina beste hori esateko segati zenuna rekorde hau, bestera batituzek esaten moduan bukaren hasiera esan daitekela, hori da nabanatzen hasi da makinaria osoa jarria horretan martxan, sindikatu hauen horrendik erakigu ez dugu zego zaiatu, baina uste dugu makinaria bat jarriko dutela, beldurraren makinaria, titosatxo hasi zena, eta horrekin mehatxua egongo da, eta gu gure partetik nahiko erraz daukagu jendea atorrelako gure mobilizazioetara, eta orduan hor guk esesko eskatuko dugu, plantillak horrela eskatzen dugulako aurrekorde honi eseskoa ematea. Eta edabideen aldetik zenolako jarrerak espero dituzu, Bueno, deno dakigu Mercedesek ze indardokan edabideetan, egia esan, esker zuei eta esker, beste hobea ateratzen gara medioetan, momentuz gure hau txantzuten da, askoz bada ere, baina entzuten da, baina horrek daukagu enpresa dokan indarra, ziurazki, el korreo eta barren igande aterako da titos bi horri aldetan, erosita golako, HB bidali zuen audio bat egite bera, beldurra sartzeko, entzun den audio hori, orduan argi daukagu mediotatik zailago daukagula, baina beste guk erabiliko dugu hau zaukoa, eta momentu segia zen, ezin gara kexatu, zen medio batzuek hitza ematen diguzelako. Zer uste duzu gertatuko dela astelenean? Esesko aterako dela, hori espero dugu. Batez ere jendeak kalean dagolako, esesko hori ateratzeko. Jendeak dirua galtzen nahi da, aurreakordio hau ezagulako gustatzen, eta astelenean aurreakordio honi eseskoan eman nahi diolako. Orduan espero dezagun esesko ateratzea, eta enpresa berriro gurrekin harremanetan jartzea, benetan negoziatzeko. Badira 8 egun, greban zaudetela, honek suposatzen duenarekin, langileentzat, nola daude animoz? Bueno, egia esan, atzo egin genuen asambladan, azera baten gu bez genekien gaurko eta biharko plantamendu eraman, batez ere aurreakordioa llegatuta gero plantillaren erantzuna ez genekilako. Baina atzo oso argi geratu zen, plantilla izan zen galdetu zena gaurko eta biharko grebengatik. Orduan, jendeak kalean jarraitu nahi du, jendeak enpresari erakutsi nahi dio baldintza txarrak ez ditugula onartuko, eta alde horretatik animoa goian daude, gu ezin gara kexatu, hau plantillaren indarragatik izan da, eta holan jarraitu bagara, lortuko dugu aurreakordio hon bat, o konbenio hon bat. Gehiengo sindikalak eta zuzendaritzak egindako aurreakordio horri, ez ematen baldin bazaio astelenean, urrengo pausoak zintzuk izango dira? Gure ustez, urrengo pausoa izan barko zen, berriro maila zabaltzea, guztiekin hitz egitea, eta enpresa jakitea plantilla entzun behar duela. Plantillan eskaerak importantea dira, eta plantilla ez bago gustora, negoziatzen denarekin, plantilla kalean jarraituko du. Orduan, enpresak hori ulertu beharko zuen, eta bai enpresak eta bai lau sindikatu hauek irakurketa txarra egin dutela, pasatu denaren irakurketa txarra egin duela, uste dugu. Orduan, honen esango zen, esesko atera eta gero, dano detxea, esertzea eta kalean dagona hausnartzea. Aipatu dugu, ez da 1.200 milioi euroko inbertzioa iragarri duela Mercedesek Gasteizeko lantegi horretarako. Ez duzu inoiz beldurrik izan prozesuan bertan bera gelditzea inbertzio hori? Egia esan, beldurra beti dagoela horrez, batez ere jasatzen dugun presioagatik. Baina, inbertsio hori Gasteiza baldin badator, izango da, Gasteizen kalitatezko lan egiten delako, jendeak konprometitua dagoelako lanarekin, eta hemen beste lekuetan baino merkeago garelako.
Orduan, ezin dena izan da, enpresak azken urteetan irabazi itxelak izan eta gero eta dividendua banatzea, milioi asko dividendua banatu da gero, orain langileon baldintzak txarrera joatea. Orduan, inbertsio hori etorriko dela uste dugu, are gehiago leku batzutan ja ikusten dira obren hasiera, udaletxeak eman dizkio baimenak eraikitzeko, orduan, haiek jarraituko dute mehatxoiekin, beldurraren mehatxoekin baldintzatzeko, baina argi daukagu inbertsioi baldin batoz, izango dela, hemen kalitatezko lan egiten delako. Dena den testu inguru honekin, lerrokatu da orain hitzarmenaren negoziazioa, baina aurretik ere horretan zenbiltzaten, ezta? Eta blokeo egoera batean ere murgilduta bazegoela aipatu izan duzue. Bai ez, hau berez hitzarmenaren negoziazioa ondela horta piko hasi zen, gure ustez enpresak luzatzen ari da, o luzatzen egon da, konbenentza batzuk ukiko zituelako, iaz, maioria, gehiengo batek plataforma bat aurkeztu zuen, ez egun kasurik egin, kasunetan LAB, ELA, Komisiones eta SK, argi zegoen gurekin zuela negoziatu nahi, inbertsioana haiek beti daukate gu baino albiste gehiago eta asko lehenago, orduan, uste dugu horren zaizu dela, gure baldintzak gesten saiatzeko eta horrekin mehatxoa egiteko esaten inbertsioak ez dira etorriko. Orain arte zen nolako lan baldintzak izan dituzue? Bueno, argi dago, Mercedeseko lan baldintzak onak izan daitezkela, baina ezin dena izan da lan baldintza horiek gortzea. Guk beti izan dugu, inbertsioak eta oso daudela, enpresak irabaztea oso dagoela, baina halako irabaztea daudenean, plantiak jaso behar du bueltan zeo zer. Eta ez, konbenioz konbenio, gure lan baldintzak txarrera joatea. 2000-tik ona, konbenio guztietan galdu izan dugu zeo zer, eta ja plantiak esan du nahikoa dela, eta ikusita azkenengo urteetako ekoizpena eta irabaziak, benetan uste dugu lan baldintza behar merezi ditugula. Inflazioarekin lotu da gainera urte honetan, sektore askotan eragina izan duena. Azken galdera bat ere, nola ikusten duzu sektorearen etorkizuna? Badirudi eraldaketa momentu batean murgiltzen ari garela, batez ere autogintzan, klimaldaketarekin lotuta, zein aurreikuspenak dituzue? Ez argi dago, autogintzan batez ere, ziurtasun askorik ez dago lamandik aurrera. Baina ziurtasun hori, edor ez dago, ez marka baten ere ez. Eta ikusten ari gara aurrera pauso daudela, elektrikora edo hibridora edo, Mercedesen hori aurrera doa, bakigu erreza dela izango, langileentzat ez da erreza izango lanean egon diren aldaketa guztiak, baina guztien artean eraman dugu aurrera. Eta ezin da izan dana langileon gane jistea eta erortzea, eta enpresak nahi duen guztia egitea. Ez dela errez izango? Argi daukagu, pero bueno, konfiantza hor dago. Adi, jarraituko ditugu berriak, zer gertatzen den azkenean asteleneko galdeketa horretan, langileek aurre akordioa onartzen duten, ala bastartzen duten, eta hemendik aurrera zer gertatzen den. Mikel Díaz de Alda, Mercedeseko LAB sindikatuko ordezkaria, eskerrik asko Maika Telebistara gerturatzagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara, eguneko solasaldiarekin. Gaurkoan gurekin izango ditugu Ibon Meñika eta Eneko Ander Romero, orain arte. Gasteizko jazaldiaren 45. garren edizioa uztailaren 12an hasiko da. 6 egunez hiriburua jazez jantziko da jarduera desberdinen bitartez. Aurten programazio zabala izateaz gain, apustu garrantzitsua egin du jazaldiak kaleko musikaren alde. Mendizorrotza eta Printzipal antzokia ez ezik beste eszenatoki berri bat gehitu dute aurtengo programaziora. Pradoko parkean egingo den jaza parkean ekimena. Alberto Ibarrondo jazaldiaren zuzendariak programazioaren xehetasunak azaldu ditu. Aurtengo programazioa nahiko zabala da, baina horrela bizkatxo bat hobeto azaltzeko 2-3 zatitan banetu dezakugu. Alde batetik dakagu hori den bezala Mendizorrotza, eta hanukiko dugu talde garrantzitsuenak, ez? Beti bezala ekartzen dugu azkenengo proposamenak,
gaur egungo belaunaldiak beraien proiektuak aurkeztuko dituzte, eta beste batzuen artean badaukagu adibidez Snarky Puppy, oraintxe bertan jazz munduan dagoen talde nagusi eta handi garrantzitsuena, eta beste aldetik ere daukagu Robert Glasper. Britan handitik datozen talentu berriak, Jazz Ahmed, emakumea den trompeta jolea, eta Zion Cross. Ere baditugu hemengo talentuak eta nabarmenengoa izango litzateke Julia Valle, kontrabasu jolea. Baditugu ere beste proposamen interesgarriak Mendizorrotzan, adibidez edukiko dugu ere Xabi Torres, piano jolea, eta ere edukiko ditugu beste aukera batzuk. Lortu nahi duguna da zubi bat eraikitzea jende gazteen eta jazzaren artean. Eta horretarako ekarriko dugu Keizio eta bere proiektu jazz munduan oinarrituta dagoen jazz magnetism proiektuarekin. Eta horrekin publiko berri bat erakartzea espero dugu. Beste zutabea izango litzateke printzipal antzokia. Hasiko gara Euskal Herriko Harrobiarekin, ikasleen jazz orkestarekin. Ere baditugu beti bezala printzipal antzokia nahiko proposamen vanguardistak edo berriak ditugu. Edukiko dugu adibidez James Brandon Lewis, Asieki, poloniarra, bere ragtime proiektua aurkezten. Edukiko dugu ere Rising Star sariaren irabazlea, Jesai Karapetian, armeniarra da eta oso piano jolea da eta oso proposamen boteretsua duena. Eta azkenean ere edukiko dugu beste gauza oso berezia dena eta beti da badaukagu jazaldien horrelako sorpresa edo. Eta kasu honetan da Casa Overol da abeslaria, ekoitzlea, bada ere bateria jolea, eta hirugarren zutabe izango litzateke Kalea. Aurkezten dugun bezala, ez? Gasteizko jazaldiak aurkezten duen proposamena berriro jazza kalera eramatea da. Eta horretarako daukagu aukera zabal bat. Adibidez, daukagu Gasteiz kolektiboarekin egin dugun hitzarmena edo akordioa, eta ere edukiko dugu beste proposamen bat oso interesgarri dena, eta da Jazza Parkean. Jazza Parkean izango da larunbatean eta igandean 12:00 zortzirak arte, eta hor denetara edukiko dugu. Edukiko ditugu musika eskolak, bai Luis Aramburu eta bai Jesus Guridi, etorriko dira musikeneko konboak, etorriko dira ere Nafarroko konserbatoriotik ere etorriko da talde bat, eta ere eskainiko ditugu beste talde profesionalak edo izen bat duten taldeak El Prado parkean, ez? Aurtengo kartelari dagokionez jendeari eman nahi izan zaio garrantzia. Pandemiak sortutako egoera eta gero nolabaiteko normaltasuna isladatzen duen kartela, hain zuzen ere. Horrelete, beti protagonismoa izan da musikariak edo hiriko zerbait, instrumento bat, eta horrelakoan. Baina gure ustez, protagonismoa nolabait sakabanatu behar dugu. Publikoa, musikariak eta Gasteiz. Eta hori kartel batean jartzea nahi izan dugu. Publikoak ere bere protagonismoak hartu behar du, eta bestaldetik ere ez dira maskariak argertzen, elkarrekin gaude, agureak daude, umeak, pizkatxo bat biztanleria guztia nolabait hor isladatzeko. Kultura ekartzea, musika ekartzea, artea ekartzea, eta hori izan da gure helburua azken 45 urtetik. Ere beste gauza batzuk etorri dira horren esker, hau da, turismo erakartzen dugu, Vitoria-Gasteizko irudia, kanpoan, ere oso garrantzitsua da. Ematen du nazioarteko hiria dela, kosmopolita, irekia beste genero batzuetara, jazz adibidez estatu batuarra da, baina nolabait guk onartu dugu gure barruan eta gure egin dugu. Hiriari nolabait atraktibo gai aukitzea, ez bakarrik turismoak egiteko, baina ere hemen bizitzera etortzeko eta bereziki gure bizilagunen bizia aberatsagoa egiteko. Kultura eta jazza sustatzea dira helburu esanguratsuenak. Horrez gain, Gasteizera hainbat onura ekartzen ditu jazaldiak, hala nola turismoa eta nazioartean hiri ezaguna bilakatzea.
Ipuinak oinarrian edo daukana memoriaren gaia da, baina memoria oso modu ez intelektualean kontatuta, osea, nik memoriarekin halako obsesio txiki bat daukadala uste dut, baina interesatzen zait asko memoriaren zainketa. Eta orduan historian nahazten ditut memoria individuala, esan dezagun, edo norbanakoena, ez? Zure senide batek daukan memoria eta hori nola zaindu eta guzti hori, eta bestetik saiatu nintzen sartzen ere memoria kolektiboaren elementu batzuk. Ipuina hasten da Amets izeneko pertsona batekin, urte asko pasa dituena kanpoan, eta berritxura bueltatzen dela, berritxuarra da bera. Eta berritxura bueltatzen da, iruditzen zaiolako gurasoak ari direla memoria galtzen, edo zeo zer badagoela hor. Behin itzulita ikusten du, igual berak gogoratzen zuena etzela, edo ez dela gaur egun gogoratzen zuen bezalakoa. Etorri nintzenean, basaiatu nintzen dena fikzionatzen. Pixkat ulertzen herritarren arteko ohiturak eta nolakoak ziren, baina ez pertsonaiak pertsonetatik hartzen. Saiatu nintzen, nirekin egon den jendeak bere burua ez ezagutzen hemen. Ziren, kokatzelan bat bai egon zela, eta pixkat ulertza ere biherreien arteko lotura zein zen, eta berritxuarrak esaten zidaten, ondarrutarrek kresala daukatela. Eta ondarrutarrek esaten zidaten berritxuarrak salvaje batzuk zirela. Aurreritzi guzti horiek pixkanak agentzen joan nintzen, eta topatu nuena da, bai toki batean bai bestean jende oso jatorra, oso eskurzabala nirekin, gauza pila bat kontatu zizkiadana eta oso ongi hartu ninduena, hasieratik. Eginaren eginez, 1979an sortutako irabazi asmorik gabeko erakundea da, desgaitasun fisikoren bat duten Arabako hainbat pertsonek bat eginez eratua. Eginaren eginez, badauka ja gutxi gora bera 55 urte. Daramagu denbora nahikotzo lanean, batez ere, desgaitasun egoeran dauden pertsonen eskubideak exigitzen, babesten, eta hainbat ekintza, hainbat iniziatibak, legislatibak bebai, aurrera eramaten hori lortzeko. Batez ere, berdintasuna gure gizartean. Kontratatuak, liberatuak, bakarrik daukagu bi pertsona. Gizarte langintza eta administratiboa. Beste lan guztiak egiten dugu modu voluntarioa edo militante bezala. Argi ikusten ez baduzu ez egin salto kanpaina ezurmuineko lesioak prebenitzeko eginda eta gizarte osoarentzat zuzenduta dagoen arren arreta berezia jarri diote 16-35 urteko gazteriari. Prebentzioa eta osasuna lantzea dira haien helburuetariko bi. Hori ikusten duzue da hori. Ez egin salto, si no lo ves claro no te tires, argi ikusten ez baduzu ez egin salto. Eta titula ondo bilatuta da, ze urtero, batez ere udan, hainbat salto, hainbat sortzen dute gero, hainbat arazo. Batzuk dira lebeak edo arinak, baina urtero badauz hainbat kaso edo hainbat sortzen dutela lesiones medulares edo, eta gure elkarteen zeregin bat da prebentzioa eta osasuna lantzea. Buruz egindako salto baten edo igerileku kai edo itsaslabar baten ertzean egindako ekintza arduragabe baten ondorio hartutako golpeek ondorio atzera ezinak izan ditzakete bereziki kontrolatu gabeko guneetan edo beharrezko oinarrizko noziorik gabe egiten badira. Piztinetan, hondartzan, ibaietan, lakuetan, importantea da jakitean zenbat ura dagoen,
eta nola dagoen fondoa. Adibidez, hondartzetan oso normala da, korrienteekin edo aldatzea dagoen area eta sortzea menditsuak bezala. Zuhurtziaz jokatzea beharrezkoa dela gogora ekarri nahi dute. Azken urte hauetan oso normala da hainbat gauza peligrosoak direna edo egitea lortzeko likes, lortzeko komentarioak gizarte sareetan, argazki espektakular bat jartzeko perfilean edo Instagramen historioan edo TikToken edo bueno, ondo, baina pentsatu behar da pixkat gauza batzuk egin baino lehen aber zer merezi duen. Foto hori edo zure bizitza komplikatzea. Eta gunero lege solasaldiari bide emango diogu, horretarako gaurkoan gurekin ditugu alde batetik eneko Ander Romero, guardion. Guardion. Eta Ibon Meñita, guardion. Hala, nekarri. Zer moduz, azkenean gaur ustailak 14, San Ferminen azken eguna, bertaratu zarete azkenean? Ez da aukerarik egon, baina gogoekin geratu naz, gitzinez. Yes, azkenik urtetan. Datorren urterako, ez? Utziko beharko dugu, jai giroa nagusi izan da, azken egun hauetan ikusi izan duzuenez, baina ez hori bakarrik, berritzarrak ere izan dira, eraso sexistek ez dute etenik izan, eta baita ere istiluak gogoratuko duzue Kuria kalean gertatutakoa. Arekin lotuta 8 lagun atxilotu dituzte azken egunotan, horietako ia denak azke utzi ditu epaileak azkenean, baina horietako bat hain zuzen ere udaltzen bati ukabilkada bat ematea leporatzen zaio, eta espetxeratuko dute desordena publikoa, autoritatearen aurkako atentatua, gorroto delitua eta lesioak egozten dizkiote. Urtebete eta 4 urte arteko espetxe zigorra jaso dezake. Ikusiko ditugu irudiak berriz ere. Hortxe ere, azken egunotan egon diren mobilizazioak atxilotuak askatzeko, eta irudietan ere ikusten da argi eta garbi nola udaltzainak erasotzen duen lehenik. Dena den, zer uste duzue dagoela atxiloketa hauen eta baita ere espetxeratze prozesu honen atzean? Ukabilkada bera, ala beste zerbait ere badago? Nik uste dut, lehenengo momentutik esatu denean, lehenengo atxiloketak ikusita nun argi eta garbi izan diren epaiaren agindurik gabeko atxiloketak, hau da poliziak egindako atxiloketak, kasualidadez epaile zehatz bat izateko kasu hau eramaten dauena eta ikusi dugu zein izan den epaiaren erabakia, hombre, azken egunetan asko hitz egiten ari gara kloaken inguruan, da nik uste dut honen adibide basatia dela. Honen atzean montai politiko erraldoi bat dago, baina Kuria kalean gertatutakoa. Kuria kalean beti dauz protestak eta azkenean jaiak herrikoiak dira, herriarenak dira eta herriak ematen du edo esaten du behar edo nahi dauena. Ikustean nola mailak erabili duen udaltzaingoaren profesionaltasun eza ikusi dugu orain irudietan. Profesionaltasun eza eta segurtasun akats larri horiek hitz egiteko banda antolatuen inguruan egiteko kristone diskurtso incendiario bat, eta gero atxiloketak epaile zehatza eta espetxeatzea azkenian. Nik uste dut oso burdoa dela, oso argia dela zen nolako muntai eta zen nolako interes dauden honen atzean, eta tamalez esango nuke inkluso ohituta gaudela lakoetara. Bai, ere bat adoz. Eta
Gainera, bueno, bi urte emon dira San Ferminik gabe, eta badirudi, bi urte hauetan mondako hori, jaiek egin izanak, baitere bestelako ohitura batzuk edo, mantenduko zirelakoan edo zeudela, eta protesta sozialarik gabeko nobeiteko, jai espresio baten moduan kokatu nahi dituztenek, horrela nahiko luketela eta egia da, herriak adierazten duela, eta oso zanguratsua dela baitere, aldarrikapen edo salaketa nagusia UPN kanpora zela. Orduan, horrek guztiak maila batean, isirarazteko nobeiteko, saiakera bat da, errepresioarekin gainera gustartua dagoena. Gainera, kontestualizatu behar dugu ere, San Fermin hauek, bi urte horietak eta gerokoak moten direzenak, ezaguarriekin baitere abiatzen diren, privatizaziorako apustu garbiak eukin izan du udal gobernantzak, maila horren buru, herri San Ferminen aurkako noiteko edo bazterketarako saiakerak egon izan dira, txupinazoan baitera ikusi genuen, ikurrak eta aldarrikapenak baite oztopatzeko milaka polizioaren noiteko parte hartza, inkluso Iruñatik kanpokoak eta etorretakoak, oso desproportzionatua, eta nolaitere adierazten dute bai ze hiri eredu eta ze jai eredu planteatu nahi duten horrelako agintariek. Nik aipatu nahi nuen baitere, justu eneko handarrek aipatu duen, anguratsua da sekuentzia ere, poliziek atxilotu dute, epaien agindurik gabe, mailak jada iragartzen ditu handik eta ordu batzuetara atxiloketa gehiago egongo direla, alkateak iragartzen ditu atxiloketa gehiago egongo direla, ematen dira, epaia, eta ematen da nobeteko sekuentzia guztia. Horren maila batean horren atzean dagoena, eta gero argi eta garbi, 21. mendean bizi gara, gauza askotarako baliagarriak dira adibidez irudia, baina kasu honetan antza ez dira oso baliagarriak, hain esanguratsuak direnean. Argi dagoena da horren atzean, zelako jokabidea dagoen, eta erabat zelagarria eta espetxeratua lehenbailen askatu izatearen aldarrikapena luzatu beharko genuke. Nola ulertzen duzu Enrique Maia alkatearen jarrera, izan duen jarrera, ez bakarrik, aurretik ez zetorrena, aipatu duzu, baina Kuria kalean gertatutakoarekin lotuta, irudiak argiak dira, berak aipatutako oldarraldi hori, atxilotu gehiago izango direlako ohartarazpen hori, oraindik ere ikerketarik gabe, epaiketarik gabe, baita ere talde antolatu bat dagoela atzetik egostearena, larria da. Ordezkari politiko batek inongo frogarik gabe, horrelako adierazpenik egitea. Nik uste dut, Maia alkateak hasieratik San Ferminak planteatzen hasi zirenetik txosnekin edo beltako peinekin, talde feministekin eta berdintasun Maiarekin egondako arazo horiek guztiak, orain Kuria kalekoa, bere adierazpenak, bere jarrera, hau da, hemen egon dira urte batzuk lasaiak izan direnak beste alderdi politiko batekin, eta orain UPN bueltatu da, eta jaiak eta udaletza hau gurea da. Eta da alkatea, eta Maia da bai alkatea, bai epaia, bai irakaslea, bai apaiza, bai dana da Maia. Eta hau horren adibidean kokatzen da, baina eske alkate autoritario eredu hori Euskal Herrian asko izan ditugu, Bilbon gaude, Iñaki Azkunaren oroitzapena etorri zait burura. Berak egindu ditu atziloketak edo bazeukan informazio hori atziloketen ingurua, seguro, ze Polizia Municipalak egin dago Polizia Nazionalaren laguntzarekin, eta berriz ez dut Marlina, kalkulatua da. Eta mingarria da, ikusten dalako oso burua dela eta oso operazio neurtua eta politikoa izan dela, baina ere bidegabekeriagatik, ze alderatzen badugu zer nolako trataera emon zaio, sexu abusuengatik atxilotua izan direnei kalean egon direna baina arratsalde bardinean praktikamente, benetan bidegabekeria gure aurrean daukagu. Eta horrek guztiak eramaten gaitu analisi minimoki realista egiten badugu ikustera hau operazio politiko bat dela. Ni gainera horreri egituko nioke, nik uste dut baitere, zoritzarrez badakigunez lan pentsatzen duten eta zelako marko mentraen arabera oinarritzen duten, UPN bezalako noiteko agintariek eta bar, justo prozesio horiek daukon memoria karga guzti hori nik uste dut bailiatu nahi izan dutela baitele konfrontazio eta tentsio gunea baitere areagotzeko. Egon direlako bestelako, hamarkada batzuetan eta bar, justo horrelako protesta ezberdinak izan direzenean, bestelako tentsio gune ezberdin batzuk garatu izan dutela. Eta nik uste dut,
beste saiakera asko egin ditu izan bezala, baina konkretuki honekin baitere baliatu nahi izan duela baitere, etekin politikoa ateratzeko. Eta nolait ere, Iruñarren noiteko imaginarioan bergogoratzeko beste zelako irudi batzuk emoten zirenak, eta benetan bestelako izaera bat, eta bestelako argazki gaurkotogo bat emoten zana. Eta aldiz, nik uste dute jokabidea baitere, kutsu hori baitere guztot igertzen zaiola Maiari. Azken apuntitxo bat honen inguruan onaltzen bat oztazue, ez hainbeste politikoki, baizik eta inkluso burokratikoa da nahi batean, poliziaren papera. Egon gara hitz egiten pandemia garaian nola poliziek izan duten nolabiteko askatasun handiegia inkluso gauza batzuetan, eta orain ikusten dugu zein da buelta. Ikusten dugu zein da buelta Iruñako polizia municipalarekin, baina baita ere, bertan egoan San Sebastián de los Reyeseko polizia ukabilka da, polizia municipala ukabilka da, eta ikusten dugu irudietan, fijatzen bazara, ezkin ematen ikusten da txapela gorria ez da errekete bat, da Bilboko municipal bat ere. Hor dagoena. Zer gertatzen ari da gure poliziarekin, ja ez maila makroan, ja ez maila torturetan, eta bar, garrantzitsua dela, baina ere, geizten dugunean, udal maietara zer gertatzen ari gure poliziarekin, eta poliziarekin, eta nola onartzen diren, horrelako protokolorik gabeko eskuartzak emotea. Eta nortzu zigortzen diren azkenen, eta nortzuk ez, ez? Hori da. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den gai honekin ere jarraipena emango diogu noski. Gai aldatu behar dugu, eta Mercedeseko lantegira begira jarri behar gara, Gasteizera, oraindik ere lan gatazkak ez duelako etenik, ez delako oraindik korapiloa askatu, naiz eta saiatu izan direnez, zuzendaritzaren eta lan batzordearen arteko bileraren ondotik gehiengo sindikalak aurre akordioa sinatu duelako zuzendaritzarekin, baina zer gertatu da, beste langile guztiek ez duten amen egiten horrekin, atzokoan, gaurkoan ere kalera irten direla, greba eguna izan dutela eta jarraipen zabala izan dutela, ia langile guztiek ez direla bertaratu lantegietara, ekoizpena eten dutela guztiz, eta astelehenean izango dute erreferenduma, galdeketa, ea aurre akordio hori onartzen duten ala ez ebazteko. Gaurkoan Mikel Díaz de Aldal, LAB sindikatuko ordezkaria izan dugu gurean, eta horrela saldu digu egoera. Goizeko txandan, iaia ez da inor lanera sartu, behin-behineko batzuk normala denez eta zerbitzu minimoa direnak, eta ekoizpena geldirik, hasi posik. Horrek gure ustez, hilatzen du jendeak ez dagoela ados, gehien gorrek eta enpresak sinatutako aurre akordio horrekin, beste gauza batzuen artean, soldatak ez dilako lotuta joango KPI-ari, eta gero modelo V delakoa diskriminatzaia delako, orduan jendeak argi dauka, hori ez duela nahi urren urteetarako, eta horregatik izan du, gure zeraren alde atergo gara kanpora, eta kalean jarraituko dugu. Oro arbi marra gorri dituzte LAB eta SK sindikatuek, horiek dira aipatu duen bezala Mikel Díaz de Alda, KPI-aren araberako soldata igoera, eta malgutasunari uko egitea, bigarrena lortu dute momentuz, zirudienez, bana ezina zirela, inbertsio hori malgutasunarekin, azkenean lortu dute hori bertan bera gelditzea, baina airean ez, zer gertatuko den hemendik aurrera, nola ikusten duzu, gatazkak izan duen bilakara guzti hau? Bai, hemen nago, enpresen alde nagoelako. Hori izan zuen pasen egunean Inigo Urkulluk Mercedesen egoitza bizitatu zuenean. Gaur, Arabako Ahaldun Nagusiak esan du espero dauela baietza ateratzea referendum honetan. Nire galdera da, langileek ezetzaren alde bozkatzen badute, zer egingo dute instituzioek. Ze enpresariek, badaukate haien interes korporatibo propioa eta itzia. Nirean, kasu honetan, kezka da, instituzioek zer egingo dutela. Hori alde batetik eta bestetik, langileek demostratu dute berrez ere, baina nik uste dut oso interesgarria dela, inkluso horrelako protestak eta grebak hasten direnean modu defentsibo baten, kasu honetan zeigarren gaba ez ukiteko, nola horri buelta eman aldiakon eta modu irabastera atara aldeala, kasu honetan soldaten igoerekin. Eta niretzat hori oso interesgarria da, eta sindikatu batzuk, kasu honetan komisiones UGT eta PIMEK eta besteak eta ekintzak, nolabait logika defentsibo horretan mantendu dira, sindikalismo klasiko baten logika horretan. Eta LABek eta SKak joan dira pizkataratako eta ikusten da langileek horren alde egin dutela. Beraz, arlo sindikalean
oso momentu interesgarri bat biziari garela uste dut, eta inkluso aldaketak ekarri dituela epe ertaina, inkluso luzeari begira bereziki komisiones eta UGT-ren jarrera. Beraz, oso interesgarria da egoera, eta ikusiko dugu zer gertatzen da. Bai, ados, anera, apurtxu bet kokatzen badugu, hasieran egon ziren horieteko lehenengo protestak, seigarren txandana zeukon horieteko zentrali nagusi bat, eta batasun sindikal bat egon izan zen horrekiko. Eta horre maila baten inkluso mehatxua asko egon izan zirenean, enpresak nolabaiteko inbertsio bat, lankarga bat plazaratuko zuela, eta horren pentsura kokatzen zala, eta instituzio baitere, eta medioetan baitere nahiko indartu zala bildur hori, langileek modu bateratu batean, eta sindikatuek modu bateratu batean erantzun izanak nolabaiteko lorpen batzuk emon izan dituela. Aldiz, horrek protestak aurrera joan ahala baitere, ukin izan dituen bestelako aldarrikapenetan ikusten duguna, zoritzarrez, batasun sindikal hori, ez langileen batasuna, batasun sindikal hori haustu egin dela, ez? Eta nik uste dut hori baitere elementu kezkagarri bat badala, ez? Batasun sindikal eta langile batasunak lortzen duelako, edo albietzen duelako, plantatzen dituzten aldarrikapen helburuak egikaritzea, eskuratzea eta aukera gehiago izatea, modu duinago batean bizializatea bereien lanaren bitartez, ez? Eta nik uste dut hori momentu honetan bada nahiko esanguratsua. Horrekin batera baitere, justo egun hauetan ikusi dugu, ez? Beste aldarrikapen nagusia eta labek, elak eta esekak nagusike baitere defendatzen ari duten gaur egun eta zergaitik aurre akordioaren aurka osaltzen diren eta bestelako aldarrikapen batzuek plazaratzen alde, badala KPI-ren oiteko, soldataren oiteko lotura ikiatea. Eta ikusten ari gara, egun hauetan baitere, zelako igoera emoten ari dan. Hau da, langileek erosmen ahalmen gehiago bat izateko bermea izateak, langileen oiteko aldarrikapen horiek bez sozial, politiko, instituzional eukin beharko lukete. Guztientzako onuragarri izango litzatekelako, gainera logika kapitalista oso ondo ikasia daukagu. Zema eta gehiago erosmen ahalmen eukin, kontsume gehiago, beraz ekonomia gehiago, noiteko mantra guzti hori baitere aplikatzeko elementua izan ziteken. Baina aldiz, momentu honetan noiteko kriba nagusi bat bihurtzen ari da. Eta nik, lenguari lotuz, igual modu interesgarriaren kontua, nik uste nahiko esanguratsua izaten ari dan beste elementu bat bada, lehen esan dako, langile batasuna eta zatiketa sindikaen artean emoten nien noiteko dikotomia bat, Porque gaur eta bihar greba egunak egin dira, eta nahiz eta langileen batzordean ordezkaritza nagusiak dituzten sindikatuek horren aurka azaldu izan, langileen gehiengoak bat egin du. Adierazpen batzuk emoten egira ulertarazteko edo esplikatzeko zergaitia, baina arrazoia edo objektiboa dana da, langileek batasuna mantentzen da bere baitan. Eta horrek, seguramente, berme bat emango dio langileari bereien aldarrikapenak eskuratzeko. Ikusiko dugu astelenekoak zer emoten duen, baina behintzat hori bere horretan badau. Eta ja bere baitan hori garaipen handi bat da, non eta gaur egun EAen dagoen enpresarik handienetarikoan edo handiena espadan. Eta horre maila batean, eragiten duen noiteko ekosistema sozial-ekonomiko oso baten. 5.000 langiletaz gaude hitz egiten, eta inguruan dauen guztiagaz. Ordeen, oso garrantzitsua izan beharko litzateke. Eta lenguari gehituz, instituzioen paperari gehituz, nik gogoratzen dut baitere, Idoia Mendiak adierazi zuen aurre akordio hau itzela zala, ikaragarrizkoa zala. Galdetu beharko nioke horren aurrean, norentzat. Referendumaren ingurua, maietza eta esetzaren ingurua akordiari bai ala ez, nik nintentu zibiliko nintzateke. Ze enpresaren gehiengo sindikalaren jarrera ez da ilogikoa, guztiz logikoa da. Da, hau lortu dugu, da jarrera konservadorea, nik uste, baina da oso logikoa. Hau lortu dugu, honekin bermatzen dugu printzipioz enpresaren etorkizuna edo fabrikaren etorkizuna, jakin da krisi estrukturalean dagoen sektore bat dela, beraz, goaz, dekogunarekin aurrera egitera, eta ja ikusiko dugu aurrera gonik. Zentzu horretan, ez dakot oso argi izango da, grebetan, igual, ikusten da gehiago momentuko pultzioa, baina referenduma altzen denean ikusiko dugu zer gertatzen da. Nik ez dakot bat ere argi, haiek erabakiko dute modu soberanoan, eta zentzu horretan positiboa izango da. Baina, langilek badakite ere, Mercedes dagoela momentu honetan kristonako irabazekin. Hau da, ez dago galerekin, ez ditu aurre ikusten galerak, irabazekin dago, inoiz baino irabazi gehiago edo azken urteetarekin konparatuta. Eta langileok gaude gure erosmena ahalmena jaisten, 2 soldata gehiago behar ditugu, 2 hilabete gehiago behar ditugu soldata kobratzen, gure erosmen ahalmena ez jaisteko. Beraz, hori guztia gehitzen, nik uste dut,
gitzengo sindikalak, elak eta esekak, puntu positibo bat daukatela irabazteko. Ganera, asko hitz egiten da inflazioaren inguruan, ez du emoten geldituko denik inflazioa, beraz, hor asko daukate arraskatzeko barkatu. Nik uste dut dala, Mercedesen gertatzen ari dana, dala esperimentazio gune bat EAE, gitzenez EAE osorako. Ze oso interesgarria da, bereziki langile mugimenduari begira. Ibona, dosadoz? Bai, eta gainera modu soberano baten erabakiko dute, eta gainera argi dagoena da, bakotzak bere boska edo bere autu hartzen duenean, hartuko dituen nolaiteko, ez dakit, irizpideak, zein arabera hartuko duen. Baina egia da, behintzat, ordura arte emoten da nolaiteko prozesua baitere poso bat utziko duela, horreri azpimarra nahiko nion. Eta uste dut, interesgarria badala baitere, azkenean baitere, ez dakit, eukin dezakegulako joera bat, eta, etortzen ez burura, Tubacesekoa ez dago hain urrun, Alkontzana daukagu hemen Bizkaian, Mercedesena, eta badaukate irizpide espezifiko batzu, bai badaukate elementu komun bat, ez askotan modu isolatu batean ikusteko joera bat egon daitekela, eta, langileria bere orokortasunean, eta nik uste dut sindikatu batzuek, esan dezagun, que están a la altura de las circunstancias, esan dezakedat, uste dut, emoten ari da noiteko, erantzun sozialerako mekanismo bat, eta iruditzen zait, hori badala modu orokor batean baitera aztertu beharko genukena. Eta beste gainontzeko jende guztia, esan nahi dut, konkretu horretan lan gatazka horretan ez dauden beste gainontzeko sektorek nola bultza dezaketen. Hemen baitere emon izan dana, Gasteiztik baitere erantzun nahiko handi bat emon izan dalako. Orden, elementu guzti horiek bere baitan, independientemente aztenean zer bazten duten, hor geratzeko hor geratuko direla. Iruditzen azte interesgarria baitere ikuspi horretatik. Foko handituz, Mercedesetik, pasen egunean atzo eta eren egun egon zen debatea Madrilen, eta horietako titular handietako bat izan zen errenten moderazioaren ingurukoa, bai zoek, bai Elkarrekin Podemosek eskatzen. Zer gertatzen den hemen, ikusiko dugu langileak edo langileen parte bat kasu honetan prest dauden errentaren moderazio horretara baietz edo esateko edo ezetzan geratuko diren. Eta hori oso importantea izango da, horrek markatuko du segurenik markatuko ditu mugimendu asko hemendik aurrera. Izan ere, kasu hau gaur egun titular guztiak betetzen ditu, baina hainbat sektoretan duten egoera berbera da, soldata KPI-aren arabera igotzea eskatzen dutenak, izan ere ikusi dugu azken egunotan, azken hilabeteotan nola igoarazi diren prezio guzti horiek, eta horisek hori horrela soldata beherakadoa proportzio berean, beraz gatazka honetatik ere ikusiko dugu besteetara zer erakarri daitekeen. Solasaldia amaitzen joateko, beste gai bati heldu behar diogu, eta horixe da Loiolako kuartela, Donostira goaz, hain zuzen ere gogoratuko duzu, Donostiako udalak kuartelarentzat prestatuta zuen plan ura, asmoa zen kuartela eraztea, 20 hektareetan 1.600 eta 2.000 etxebizitza artean eraikitzea, baina badirudi momentuz behintzat zapustu dela plan hori, auzitegiak aintzat hartu duelako Voxek jarritako elegite bat. Entzuko dugu, entzuko dugu Eneko Goia Donostiako alkatea. Badirudi ez dagoela korte hori, baina esan duena gaur goizean litekena dela elegite bat jarriko dutela, ez dutela amore ematen proiektu horri, baina polemikaz polemika gai honekin lotutakoak. Behitu, lupa handituz barriz ere Loiolatik kanpo nik uste hemen bi kontu daudela, bata da forma eta besta da edukia. Forma aldetik esateko gauza labur bat, azken aldian, onerako eta txarrako, baina azken aldian epaileek, politikariek, baina politika gehiago egiten dira. Eta beti gertatu da, baina orain emoten du edozein gaietan egiten ari, gertatzen ari dela. Hori formari dagokionez, segurenik edukian ados egongo naz. Eta bestea edukiari dagokionez, Goiak eta orokorrean EAJPNVek esaten du etxebizitza krisiaren aurrean etxebizitza gehiago beharrezkoak direla, eta ikusten ari gara bai Donostin, bai Bilbon, bai herri desberdinetan nola etxak eraikitzen ari dira. Eta memoria oso laburra dekoguz, ikusi behar da zer gertatu zen
2009ko krisian zer erakutsi zigun. Etxe gehiago egiteak ez duela zan nahi prezioak behera egingo dutela, hau da, oferta eta demandaren logikak ez duela bario hainbat gauzetarako eta etxebizitzarako bez. Beraz, seguruenik Loiolan egingo dela auzokidekin, pentsatu beharko da, ez du erabaki beharko Eneko Goiak bere despatxoan zera, boom immobiliario bati begira, ez bosek bere ideario fascista horretan kuartelak mantentzeko, ez epaile batek erabakitzen berak zein dan herritarren nahia eta beharra. Bai, kontsidazio bi gutxinez ekaiaren aurretik, ez da, bat, 21. mendean kuartel militar batek zer egiten du Euskal Herrian, eta erantzunik ez daukagu, eta Eneko Goiak ez digu erantzun ez dare. Eta gero bigarrena, Eneko Ander joan den hilotik, etxebizitzaren problematika bera, kasu honetan Donostian igual fokalizatu, ez? Azkeneko astean baitere gertaera batzuk edo adibide batzuk emon dira putzuet lagin moduan, ez? Desjabetzeak emon dira, kaian lusuzko etxebizitza batzuen eraikitze iragarpenak egon dira, babes sozialeko etxebizitza batzuk intxaurrondon 400.000 euro artekoak, etxebizitzaren problematika bere horretan Euskal Herri osoan bezala, Donostian eta hiri batean, problematika sakon eta struktural bat da, eta horrari hildu behar zaio politika integral oso batekin, baita gai honi begira. Eta gero, azkeneko apuntea, Voxek sartutako helegite baten ondoriozko ebazpen bat da, beraz, Voxek inkluso udal gobernantzan edo udalean inongo ordezkaritzarik ekin gabe, erregimenaren eta Espainia bateratuaren noiteko bermatzailea da. Eta orduen galdetu beharko nioke, gure burari, Voxek zer paper betetzen duen herri honetan. Gauzak horrela, solasaldiari amaiera emango diogu, baita ere magazineko denboraldi honetari, urte denboraldiko azkena izan delako, beraz Eneko Ander Romero eta Ibon Meñika eskerrik asko gaurkoan eta baita ere urte osoan zehar Maionenaren bueltan izateagatik, espero dugu hurrengo urtean ere zuekin egotea, eta jarraian, zuei eskerrik asko ere noski, eta jarraian eguneko albiste nagusiak Aiara de Urreta lankidaren eskutik ondizan. Hementxe gaudez, gaurkoan kontzertua daukagu, eta hori oso gogotxu eta hori gogo askokin jotzeko. Etorri gile Ostialean eta komplikatu da eta igandean hemen jarraitzen dugu, eta Raimundo jotzen duen ez hemen eta Lizarrakoa garenez, hemen geratuko gara hauek ikustela. Lo egin dugu, egitan, lo egin dugu. Gaur Sanferminetako kontzerturik oberena dago, eta 8 herritan Raimundo el Canastero. Lizarrako rumbarik taldearik oberena.